Baduzela geldi-geldik obrak aurrea, baina segitzen dugula esaten zelan faltan izan ondian 8 milioi, eta etxik segitzen dugula apurtute, eta hemen jarraitzen dugula beste behin, 11. hilabetin, protesta moruen salatzen ondiokan, zeinan gure egoeri. Eta, bueno, desaztuteko, zelan, beste larota lau familia ondian etxetik kanpoa zela, eta hainbat etxe bizitza apurtute. Aztin barrune gondiz, bai, diputazinikuk eta Eusko Jaurlaritza gugudaletxiaz eta kaltetukin eraikuntzak eta gauza ikusten, eta badirudi impacta itzela. Bueno, ja behin zuzen interrenun ikusitxe, horrelako barrun impacta batze eta barruko pixkatero konturatu batze, zelako dimentsioa eta garran honek, ba, eskartzetza, bueno, era, lehen bai lehen bentzat, albara bentzat, 2,3 milioik emergentziakuk ipintxi, eta urgentzisako proiekturako be diruk zehazti eta pintxi bai. Ze amaike hilabete daru hau, galdera ikurrandi bateaz, jakin baik zemat diru eta zeinek zerrepiniko eraben dano da gehiago emol non darruko udaletxik ja ezin jago esea, morge, dakarrena baino esea, eskatu dauk esea, mailegu bat eskatu dauk banketxe baten eta errexako reizin zaurregi. Ardurak eta aukenak eta gauzak egin behar da benai, ba, mesedez, ba, lehen bai lehen, haunei egoriai irten bide bat emoteko.